Bueno, hace saltza daukazuena frikiekin eta frikismoarekin, eta zer da frikia, eta zer ez, eta ez interesante. Zuk baldakizu zer den frikia. Zer den frikia izate ez dakit, zeintzuk diren, friki batzuk zeintzuk diren, bai. Vale. Ez dakit zer esan nahi zigun horrekin, Amonarrizek. Bueno, nik uste denok garela friki beste norbaiten zat. Bai, ez? Ja, puntu batetik aurrea dakizunean, jakintza maila... Adibidez, soziolinguistikotik kanpoko... Baduka, ez, pikat. Noski, soziolinguistikaren frikitaz hasiko bagina pentsatzen, askori, Kike Amonarriz etorriko litzaiguke burura. Ez dakit? Horren norbaitek esango luke, nik badakit norden friki. Zer den ez dakit, norden friki, soziolinguistikako friki, Kike Amonarriz. Bai, seguro. Jende askorentzat, bai soziolinguista eta bai beste zezer, baita, momentu enten kurioso da, zein nintzen gogoratzen, gazte batzuen artean badago, ze leku, ze familie, ze giro, eta hainbat lekutan batzuk euskaraz egiten dute eta beste batzuk erderaz. Erderaz egiteko ohitura duten horietakoren bat euskaraz hasten danean, askotan entzun izan dute, no seas friki. Azkenean, zure ohiko paperetik ateratzen zarelako. Araua, normaltasuna, bueno, justet hori, bai. Badu zer ikusia txikitasun horrekin, ez? Bai, eta ohiko ez izatearekin, arautik kanpo ibiltzearekin, minoria izatearekin, besteak ez bezalakoa izatearekin, justet guzti horrekin baduela zer ikusia, ez? Eta momentu batean, gertatzen da, frikiak zirena nagusitzen direnean, minorian gelditu diren horiek bihurtzen dira friki. Hori ere gertatzen da, hori ere badago... Hor balantza saltxan. Bai. A ber, gure gizartean, eta nik uste, orain dela 25 urte, emakume feministak frikiak ziren jende askorentzat, eta gaur egun, gure gizartean, frikia izateke feminismoaren kontra adierazpenak egiten dituen emakumea. Zate bateko, badago, bueno. Beraz, argitu dugu frikismoak minoriatik ere baduela zerbait. Ere ez asko. Asko, beste gauz askoren artean. Kike Amonarriz, Arratsaldeon ere ez da gire esan dizugun, baina goxo gure antzinen eta bigarren kafearekin hemen barneratu zaitugu. Arrazoi askorengatik egin genizaioke Kike Amonarrizi elkarrizketa, eta arrazoi horietako bat bestearen gainetik jartzere kostako zaigu. Gaur bertan, aritu zara Madrilgo Unibertsitate Konplutensean hitzaldi bat ematen. Gazte hizkera dela, euskainola, horrelako kontutan aritu zara, besteak beste azken aste hauetan lana lepo izan duzu Euskaltzalen Topaguneko presidentere bazarelako, eta beste arrazoi askorengatik ere entrevistak eta lanak izango zenituen azken aste hauetan, beraz, ondo zaudela badakigu, baino lana ere lepo egin duzula, imagina dezakegu azken aste hauetan. Bai, a ber, egia esan, hor banituen hainbat hitzaldi, hainbat historia, eta horiek ia denak erori egin dira, 6 aste hauetan, oraintxe ari da pixka berreskuratzen kontua, telelanera ohitu garenean, nik uste hor badagoela, ohitu gara, eta hasi da berreskuratzen horrelako kontu batzuk, baina egia da, batetik, ohiko lan horiek, erabat ia denak bertan bera gelditu ziren, aurkezpen haziela, itzaltzia ziela, horrelako gauzak, eta gero bai, Topagune barruko lana, telelana, iruko iztu egin zaigu. Lenguan batek esaten zuen, hau ez da telelana, hau da triple lana, eta hau da, ni uste zuek ere baietze esaten duzuen buruarekin, eta zerbait emarri badezu, eta ni uste bai, hori denoi gertatu zegula. Txio bat irakurri dugu, Berri Txarrak taldearenak, Kike, balkonin, edo balkoitik, euskararen bidegurutzetik, Kike Amonarriz, elkar, gozo, horrela ari zirela, eta egia da, joan den urtean 2019an kaleratu zenuela, hausnarketa sakona eginda gainera, ez, euskararen, gazteen, ezen gazteen, erronka berrien inguruan, eta hori aipatzen zenituen, batetik, oso diagnostiko azkarra edo laburtu eginik, hizkuntzaren egoeran badaudela gauza batzukonak, inoiz baino hiztun gehiago ditugula, prestatuago, alfabetatuak, hizkuntza ere modernitatera egokituta,
Baina kontrako diagnostikoa ere badago, ez? Txarretik, galtzeko arrisku ere inoiz baino larriagoa izan litekela, ezagutzaren eta erabileraren arteko aldea gero eta handigoa delako, gazte askoren motivazio falta dagoelako, globalizazioaren eragina ere azkorra dalako. Bueno, hemendik abiatuta, eta arrisku horiei helduta, zein dira erronka nagusiak une honetan, eta zein erronka horiei heltzeko ditugun lanabesak? Mira, pixate, bidegurutzearen irudia askotan definitu izan dut modu hontan, ez? Eta da, batez ere, elkarte autonomoan eta Nafarroko iparraldean, esango nuke ja, 25 urte azpiko belaunaldian, praktikamente, esango nuke, gehiengo, 85 marretik gora, esan genezake, euskaraz hitz egiteko gai dela, gutxinez ulertzeko arazorik gabe. Bai elkarte autonoman eta bai Nafarroko iparraldean. Nafarroko beste zonaldetan eta iparraldean, egoera ez da hori, baina gero eta gehiago dira ere euskaraz dakiten aurre eta gazteak. Orduan, bidegurutzearen idea asko lortuz esaldi batera ekarri beharko gano esango nuke. Lortzen balin badugu. Zonalde batzuetan, ia ezagutzaren universalizaziora iritsi den belaunaldi gazte honek hurrengo 10-20 urteetan erabileraren aldeko pauso sendoak ematea, normalizazioaren bidean jarriko gara. Baina ez badugu lortzen hurrengo 10-20 urteetan ia ezagutzaren universalizaziora iritsi den belaunaldi honek erabileraren aldeko pauso sendoak ematea, gertatuko da. Hurrengo belaunaldiak ikusiko duela bere gurasoek euskaraz badakitela, baina ez dutela egiten. Orduan aldetuko da. Y esto, para qué es? Hori da, Irlandako gaelikoaren bidea. Eta uste dut, baldintza asko ditugula, eta aukera asko ditugula, alde batera joateko, baina beste aldera jotzeko arriskuak ere baditugula. Eta iruditzen zait gainera, koronavirusaren krisiak ere erakutsi digula, zenbait kasutan, oraindik ere, zein zaurgarri garen. Erakutsi digu ere, ze aukera ditugun. Euskarazko hedabideek inoiz baino kontsumo handiagoa izan dute. Esate baterako. Badago, taldetasun giro hori sendotu da, komunitate zentzua ere berreskuratu da, baina ikusi dugu nola. Zenbait agintari eta zenbait erakundek zein errez utzi duten euskararen erabilera bazter batera. Ikusi dugu ikusentzunezkoen eremuan zein eskas gauden eta zein ahul gauden. Eta zer nolako konsumo ikeragarria egin den, batez ere ikusentzunezko komunikabidena. Hor gaude, eta krisi honek ere erakutsi digu horri. Orduan, hori erakutsi nahi nuen, ez? Eta orduan, zeintzu dira nire ustez erronkari nagusienak, hola oso marra lodiekin esan da, esango nuke, erronkari nagusiena dela lortzea hizkuntzan egin den inbertsio handi horretatik lortu duguna erabilera bihurtzea. Eta horretarako bi esparru nagusi ditugula ez bultzatu beharrak, baizik eta ja, jauzi handi bat eman beharrak. Jakinda, zen momentutan gauden, badakigu hori atzeratuko dela eta oztopo gehiago sortuko zaizkigula, baina krisi egoera honetatik ateratzen garen neurrian eta ateratzen ari garela, iruditzen bai eremu ez formalean, eta bai lan munduan jauzi kualitatibo eta kuantitatiboak eman behar ditugula hizkuntzaren erabileran. Alegia, eskola ez da nahikoa, eta 25 urte azpiko aurre eta gazte hoiei momentu hontan eskain dakieke praktikamente eskaintza guztia euskaraz. Gutxienez, elkarte autonomoan eta Nafarroko iparraldean denek ulertzen dute. Eta besteetan ere gero eta gehiago dira ulertzen dutenak. Orduan, horrein daiteke jauzi kualitatibo bat. Eta lan munduan gauza bera. Zertarako, ari dira gure gazte guztiak euskaraz ikasten, gero lanak gutxienez euskaraz ere ezingo balin badute egin, ez? Horrek zer esan nahi du? Esan nahi du ezagutza ere, noski, lantzen jarraitu behar dugula, ezagutzaren universalizaziora iristen, eta universalizazio hori bai geografikoki eta bai adin taldeetan ere handitzen joan behar dugula. Kike, modernitatea aipatu dugu lehen, honetik ere bat dugula, egokitzapen horretan. Duela gutxi zure txio baten ikusi genuen Euskal Wikipediak beste hizkuntza hegemoniko asko, baino jarraitzaile gehiago badituela Twitterren.
ez dakit akaso hor ere ezin gure buruari tramparik egin, Twitter oasi bilakatzea ere ez delako nahikoa, baina arnasgune bat akaso bai da. Hor badaude beste proposamen batzuk teknologiatik abiatuta, egunean behin bera, ez? Zenolako aldaketa suposatu duen, gure egunerokoan alako jolas nimino batek, ez? Hor badago alde baikorra ere bidegurutzearen aukera horretan, ez? Bai, etor, a ber, gu gara momentu enten asko jota potentzialidade guztia. Euskaraz hitz egiteko gai garenak, azkenengo ikerketa soziolinguistikoaren arabera, 16 urtetik gorako 750.000 euskaldun, 7 probintziatan. 750.000. Ez da gutxi, baina ez da ikeragarri. Horren bere mugaz ditu. 750 hiztunekin, zu iritsi zaitezke euskarazko zenbat egunkari eukitzera, euskarazko zenbat pelikula egitera, euskarazko zenbat serie egitera. Bueno, gure mugak baditugu Europako tamaina ertaineko hizkuntza askoren mugan antzekoak. Eragozpen batekin. Kasu honetan, euskaraz dakigun guztiok erderaz ere badakigula. Eta horrek, baina gero daukagu abantaila bat. Eta daukagu hiztun komunitate oso aktibo bat. Egunean behinekin gertatzen ari dena, ez da normala. Wikipedian, euskeraz, Wikipedian artikulu gehiago egotia grezieraz, eslovenieraz edo bulgarieraz baino, ez da normala, baina ez da kasualitatea. Ona da, dudei gabe, ona da. Baina ez da ez kasualitatea eta ez normala. Orduan, nik uste baditugula hor, badaukagu hiztun komunitate aktibo bat, eta horrekoan atxagak esatezun, ez? 5.000 irakurlerekin sekulako egin genezake. Eta nik uste hori importantea dela horretaz jabetzea. Hizkuntza hiperhegemoniko mundial horietatik aparte, baina egitea dozena bat, gu gaude momentu honetan txekieraren pare, islandieraren pare, bulgarieraren pare, maila internazionalean, berritxarrak lortu duen arrakasta, bulgarieraz kantatzen duten zenbat taldek lortu du. Zenbat talde ezagutzen du berritxarraken antzekua, eslovenieraz kantatzen duena, danieraz kantatzen duena, ez ditugu ezagutzen. Horrek esan nahi du, gaur egun Europako merkatuan, ez nahi sartuko munduan, gu gaudela hainbat estatu hizkuntzen pare kompetentzia maila hortan. Gero beste asuntoa da soziolinguistikoki estatu hizkuntza ez izateak horrek bere ondorioak badituela, ez? Honekin esan nahi dut, eta hemen bat egiten dutenean, hiztun komunitatearen iniziatiba eta kamen horrek, gaina, sustapen eta laguntza instituzionalarekin, horrek ja lortzen du ondorio importanteak lortzen ditu. Baina behar dira uztartuta egon. Horregatik, iruditzen zait, oso reflexio importante izan dela ere, greba digitalaren aritik, sormenaren inguruan eta kulturgintzaren inguruan plazadatu den hori. Hemen ezinbestekoa da, herri bezala aurrera ateratzeko, hizkuntza berreskuratzeko, baina esango nuke ere, krisi honetatik ateratzeko ere, kultur inbertsio hori egitera, taldetasuna, herritartasuna, gutartasun hori nabarmendu eta garatuko duten ideiak ere apoiatzea, ez? Irudipena daukat gaztek, ez dutela berreskuratzearen kontzeptu hori edo gutarraren kontzeptu hori hain barneratuta. Eta iruditzen zait, ez dakit, haien azalean jarrita, beti ari garela berreskuratu nahian, zerbaiti buelta eman nahian, eta gazteak behartzen, ez dakit, borondatezko lana egin dezaten, eta egoerari buelta eman diezaioten, ez? Eta orduan esaten dut, ze puntura arte benetan hau inporta etzaion norbaitek egingo du hori, ez? Edo norbait batuko da mugimendu horretara, ez dakit, ni horrek kezkatzen nau. Beno, a ber, nik uste, eta oso reflexio hona den, arrate. Nik uste, ez denukela, a ber, eta ateratzen zaigu batzuetan, batez ere gazteak ez garen hori, ateratzen zaigu hori. Eta da, berreskuratzearen ideia baino, nik uste, eskuratzearen idea dala importantea.
ez dugula atzera behiratu behar, atzera gehiagi behiratzen duna gero paretaren kontra edo farolaren kontra jotzen du, ez? Hortan arrazoi guztia. Hori da, bat, gero bestia da, konturatu behar dugula gauza batekin. Eta da, Etxeparek, Beñat Etxepare, 1555, eta joan dira urte batzuk, gure lehenengo liburuan egiten duen aldarri soziolinguistikoa oso modernoa da, eta gaur egun erabil daitekena. Nik askotan esaten dut. Etxeparek lortu zuen, Coca-Colak ez dakit lortuko ote duen. Eta da, eslogan publizitario batzuk sortzea 500 urte iraun dutenak. Eta da, euskara, jalgiadi plazara, jalgiadi dantzara, eta jalgiadi mundura. Eta gaina, kontzeptu modernoak dira. Mundura, ez da, hauzu eta ez, mundura. Hori da, berritxarrak, esate bateako. Euskara, jalgiadi plazara. Eta hori da, gozamena, eta hori da, sexua, eta hori da, alaitasuna. Eta euskara, jalgiadi, dantzara eta jalgiadi plazara. Eta plazara ez da etxe zokora, da kalera. Hori, guen dela 500 urte. Hortan gaude, eta hortan egongo gara. Gurea gaitz larri kroniko bat da. Eta guk terapia kroniko bat behar dugu. Eta terapia kroniko hori da ahalduntzea. Hori feminismo tekniko estatorz erikasi asko dugula, baina ahalduntzea da kontzientzia izatea, da informazio okitzea, eta da jakitea katebegi honen jarraipena, eta badago jarraipena, hori badala eskuratze prozesu bat ere. Horri, gehitu behar dizkio, eta nik usetor daude, bi vektore ondo lotzen asmatu behar dugunak, eta da, nola lortu. Prozesu hau, balio herrikoietan, balio zabaletan, eta hemen hizkuntza eta eskuratze, normalizatze, eta biziberritze, nik uste biziberritze kontzeptu askoz politagoa dela, eskuratze atera zain, barkatu, borratu, biziberritze kontzeptu hori lotu behar dugula herri proiektu erakargarri batekin. Eta hori erakarriko du jendea. Eta hori, lotu behar dugu, ahalik eta sektore sozial zabalenekin lotu behar dugu. Hortxe, bai, esan arrete. Ez nik borobilduko nuke, asko eskertzen dela ere, zu bezalako figura bat, dakiena transmititzen. Eta transmisioan, benetan, nik arratetik esate izut hori, asko eskertzen da, eta uste dut horrelako figura gehiago behar ditugula, azkenean, zuk esaten zenuen, informazioa eta biziberritzea, eta begiak irekitzen jakingo duen norbait, eta ez benetan behartzen gaituen norbaiten figuraren itxura eukitzea, ezakin ondo azaldueten. Eta iruditzen zaitzu bezalako figura batek egiten duena dela, begiak zabaldu eta benetan ulertarazi zein den egoera. Benetan transmisio hori egikaritzen duela. Hori da, eta interesa sortu, bai. Eta gutxi daude figura, horrelako figurak. Txundituta dauzka Kike Amonarrizek entzuleak eta baita gu ere. Horritzen ari naiz, eta eskatola. Ez eskartuta, A ber, nik gero egia da, sorte handi bat izan dut, ez? Show businessetik pasa naiz, eta horrek ere, komunikazioan, ikasi dut, eta egia da, ez gaudela friki asko, hainbat esparrutan mugitu garenak, batean ikasitakoak gero bestetik transmititu alizateko, ez? Aukera eta sorte hori izan dut, eta egia esan baliatzen dut. Dudarik gabe, ez? Baina bai iruditzen ez oso garrantzitsua esan duzuna. Jendea behartuta hau ez dugu lortuko. Nik desberdintzen dut bi gauza. Bata jendea behartzea, eta bestea jendea beharra izatea. Bi gauza dira. Nola esateko, esate baterako, euskara hezkuntzan sartzen hasi zenean, hitz egiten zen, euskara inposatzen aizitzaiela irakaslei eta. Horren dela urte batzuk. Azkenengo 10 urtetan, etzen duten inon irakurriko ez inori entzungo, Euskal Herrian irakaslei euskara inposatzen zaienik. Ez dut aurkituko artikulu bat esaldi horrekin. El euskera se impone
a los docentes y a los profesores, ez tezu aurkituko. Baizu esatik, mundu guztiak badakilako behar dela. Behar balin bada, ez da imposizioa. Hori soziolinguista katalan batek esatezun, eta behin Tolosara etorri zen, eta maravilloso eritu zitean esaldia, eta esatezun, Renfe no impone los billetes, los facilita. Pero, bueno, Hizkuntzaren iruditzetek bidea ez dela beharra, baizik eta behartzea, baizik eta beharra sortzea. Beharra sortzen da nola? Jendea animatuz, jendea motibatuz, erabilerarako aukerak sortuz. Aukera hori beharrezko eginez. Eta hor zerrikus, eta hor da, bi aspektu horiek, esango nuke, oso ondo uztartu behar ditugula. Nola baita esateko, aspektu normatiboa, legeak, baina batez ere gero, herritarren jarrerak, herritarren ahalduntzea, herritarren kontzientziazioa eta herritarren aktibazioa. Hori bali maukagu, bestea etorriko da. Bestearekin bakarrik ez dugu lortuko. Bestea, Irlandan egin zuten. Eta ez zaio ondo atera. Eta egia da, konparatzen gara, estatu hizkuntza diren batzuekin, edo independentzia lortuta gero, ofizializatu ziren hizkuntzekin. Baina egia da, kasu gehienetan, elebakar populazio proportzio handia zutela herrialde horietan. Guia erabat elebidun dut hori. Kike, aipatu duzu lehen Jalgiadi plazara, eta bueno, itxialdi honek eman digu ez, plaza ikutu ezin, eta hor aipatu duzu lehen ere hizkuntzaren aldetik, eragin batzuk izan dituela. Izan duzue Euskaltzalen topagunetik egitasmo bat, maiatzaren 3 duela pare bat egun amaitu edo zena, etxealditik Euskaraldia. Eta Euskaraldia ere badator, oraindik falta zaio, baina badator. Baina garai honek izan du ez, lehen osagai horiek lantzeko eta egoera hontan ere hizkuntzaren erabileraren ikuspegitik erronka batzu heltzeko aukera ez? Bai, eta zuk esan duzu, Euskaraldia badator. Eta orain dela hilabete terdi, hau lehertu zenean, jende askoren galdera zen, Euskaraldia aldator. Eta zalantza handiak sortu ziren, ea Euskaraldia ingo zen, etzen egingo zer gertatuko zen. Eta etxealditik Euskaraldira ekimen honekin, batez ere, bizpailu helburu lortu nahi izan ditugu. Lehenengoa zen, gizarteratzea eta jendeari jakinaraztea, Euskaraldia bizirik dago eta egingo da. Horrek ja, jendea beste posizio batean jartzeko. Bigarrena izan da, euskara agenda komunikatiboan jartzea berriro. Bageneukan arrisku handi bat, eta zen, euskara agenda informatibotik desagertzea. Eta hori, gure artean ere, hasiera batean Euskaraldia egiteko baldintzarik egongo ote zen, eta zalantza batzuk sortu ziren, baina berehala ohartu ginen, Euskaraldia desagertzen balin bazan, euskara erabat desagertzen zela agenda informatibotik ia datorren urteraino. Horrek ezin du gertatu. Bestela ere nahiko arriskua badugu, eta etxealditik Euskaraldira egitasmo honek gutxienez balio izan du ere, euskararen gaia agenda informatiboan berriro sartzeko, ez? Eta gero, balio izan du, herrietako batzordeak eta berpizteko eta berriro ere martxan jartzeko. Orduan, izan da, esango nuke, beroketa ariketa bat. Ez? Horrela eta, muskuloa egiten jarritzeko eta giro sozial hori ere lantzeko. Etxetik kirola egin dugun moduan, etxetik ere euskararen osasuna zaindu daitekelako. Bagenituen hor buruan bikoizketa kontuak, Euskal Telebistaren erronkak eta bestelakoak izan direlako azken egunetan horren inguruan aldaketak eta sustatzeko plataforma batean egindako eskaerak, baina denbora beti bezala justu xamar eta beste batean heldu beharko diegu gai hauei ez direlako azkar batean lantzeko modukoak Kike. Baina bai amaitu horretik nahi genuen, zera, hemen tarteka, erderakadak, ingeles kutsuko hitzak, bestelakoak ere plazaratzen ditugu, edo jartzen ditugu gure hautan, eta gaur bat bolo-bolo ibili dugu. Kike Amonarrizi eskatuko diogu, alternatibak, bestelako hitzak proposatzea, hola, laupa bostitz baditugu saionetan gehiegi erabiltzen ditugunak, eta gainera ez direnak euskal jatorrak, euskarazko hitz jatorrak. Beraz, lehenengo hori, Kike, lehen ere aipatu dugu, frikia da. Frikia euskal hitz garbia da. Lenguan hortik saiatu nintzen ni.
Ez? Bueno, a ber, zuzenduko diazu, baina oso kerrez bali manabil, Euskaltzaindiak onartzen du. Onartuta dago gainera. Nik uste baiet, beraz, frikia euskalitza da, azteko. Hala ere, maileguak eta euskainola, kasu honetan euskainola gaztelaniarekin, edo, baina, bueno, erdarak adakorokorrean, ezberdinak dira, ez? Esan nahi dut, maileguak hitz bat izaten dira, eta gero ja bestea da nasmas hori. Bai. Hor gauza diferentea dira. Esateko frikia egia da, friki hitza, nola esan daiteke euskeraz friki hitza, segurazki esan daiteke beste era batetara, bat ez da esaten, eta denok friki esateko friki esaten dugu. Ez? Beno, bardun, mendi hitza ere latinetik dator, eta erabiltzen dugu, eta ez dakigu aurretik nola esatezen hori. Edo, bueno, mendi. Mendi, bai, eta gauza, guk gauza esaten dugu, baina gauza latina da. Ez dakigu gauza latinetik gauza hartu aurretik nola esaten zen. Ez, orduan, bueno, gauza hauekin esan ez dut arduratu behar dugu, baina neurri batean. Batez ere hitzekin. Hitzak ez dira garrantzitsuenak, batez ere aurretik ez bali mazion horrelakorik. Nola esan daiteken frikia bestela? Bueno, guk garai batean goatzen ez, azpiak Batman kolektiboa osatu gendunean, afrusa ere erabiltzen gendula. Eta persona afrusa, eta afrusa zen, frikia zen, afrusa. Eta gu gure artean, egia da, eta inguru bat zonta, ia izi xenpela. Esaten da. Hoi gehiago gustatu zait, Ni xenpela entzun banuen, entzuna banuen. Baina momentuetan, xenpelar ordez, esan daiteke ez dakit. Satelite bat. Satelitea, bueno, satelitea izan daiteke. Xelebrea bera ere gutxi irailtzen dugu zentzu, Orduan, nik ustetor, ondo dagoela erreportorio bat izatea, eta orduan batean friki esango duzu, baina bestean xelebre esango duzu, bestean esango duzu IAC Donald Trump, eta horrengoan esango duzu. Donald Trumpa. IAC Donald Trumpa. Donald Trumpa, hola, gaina euskera doinua gehituta. Venga, beste hitz bati helduko diogu eta agurtuko dugu, Kike. Beraz, aukeran emango dizugu, Kike. Hemen desente esaten dugu feedbacka, desente esaten dugu eta kolaboratzaile batek asko brutala. Nik egitura utziko diazue gehitzen. En plan eta eske eta horiek askoz sartuagoa daudela iruditzen zait, eta ezinezkoa diakentzea. Bai, ni uste brutala eta hor asko daula. Brutala demasakuak itzela ikeragarria sekulakua, jebize esatezan ere garai batean. Jebize, hori jebize duk. Oñati aldean jota ona esaten dute. Jota ona, bai. Hor badago alimalekua, iparraldean alimalekua duk hori. Bueno, hor nik uste badaukagula repertorio on bat. Eskei buruz, eskeekin egin genezaken gauzarik onena da, eskean aritzari utzi. Tipesa pasa. Nik uste bai, enplande eta eske horiek kendu, eta esaldia egia da bere hortan, eske ezin dut etorri. Edo asko jota, ezin dut etorri eta... Oida, eta bat gehitu bukaran. Eta horiek asko desagertu dira, eta horiek batez ere ja irratitik eta nik uste horiek tipez. Pasa? Bale. Tipesa. Tipesa ere. Bueno, baluz. Tipesa. Hori gertu zitzaidan eta ikusteko nola funtzionatzen duten tokian tokiko izkerak, ez? Hasi nintzen, kiroldegira joaten, eskantzieten ona zala joateko joatea, eta, ez duela urte asko, irazen. Eta orduan, lantokira bueltatzen ditzenean, edo Tolosatik kanpoko jendeari, galdetzen ziren, eta zer egiten duzu kiroldegian? Ziklina, eta jendeak, nola ziklina? Ziklina egiten dut, baina zer da, spinning. Eta Tolosako euskeran ziklin. Orduan, kontuatu nintzen, Tolosako euskeran ziklina zena, beste euskera guztietan spinninga zela. Eta orduan, nik, Tolosarra naizelago izango, nik ziklina oso onartu eta orokortutzan neukan da, kontuatzen naiz, ez?
Arrate eta txarri, esango zen... Ze, ona, oaintxe hau jakitea. Beste euskalki bat hitz egiten duzuela, garbi. Kike Amonarriz, agurtu egin barako zaitugu, gustora bagaudere, badugulako aurrera egin beharra, eta zai hainbeste gonbidatu oraindik gure saiontan. Baina, tira, luzean bigarren kafe hartzen egongo garela uste dugunez, izango dugu etorkizunean berriz ere zurekin aritzeko aukera. Eskerrik asko, potolo bat. Bueno, aio! Kike Amonarriz agurtuko dugu, eta bagoaz poliki-poliki Sara Zozaia agurtzen gure espazio akustiko hauetan.